konturatuko zineten arraularien gorpuzkera, azkenengo 15 urtetan batez ere, erabat aldatu dela. Garai batean, askoz sendoagoak eta handiagoak ikusten genituen arraunlariak traineruen barruan. Gaur egun berriz, txirrindularien gorputza dute arraunlari gehienek. Zergaitik gertatu ote da hau? Azkenengo urteetan, esango nuke 15 urte hauetan, aldaketarik handiena arraunean izten dela gorpuzkerak. Banko mugilean arraulari handiak bertzian eta arraulariak handiak bezain gihartsuak. Eta orduan, holako froga motza izanik, 80 kiloko eta metro eta 80 zentimetroko arraulari desente oten zian banko mugilean. Gero, trainerutara pasatzen zirenean, nola ez, arraulariek ere bere ekarpena ekartzen zuten. Liga eta sartu denean, banko mugileari ere kendu zaio garrantzia, eta orduan banko mugiletikan ez da hainbeste jende etortzen banko tostetako arraunketara. Hori beste aldaketa handi batekin da izan da, traineruen aldaketarekin. Orain dela gutxi arte zan amilbiaren aurrengoa eta orain platanito edo modelo berria deitzen zaio. Ikusi da nola traineruko tripulazioek pisu arina izatean ez dute lehen izaten zituzten arazoak ziaboga emateko ere, pisua eta indarra handia behartzan eta orain ez da halako indarrik beharrik. Prestakuntza fisikoak egin duena azkenean izan da egokitu guzti horiek, arraulari guzti horiek eta prestakuntza guzti hori ezaugarri horietara. Hau da, batetik arraularia txikiagok, harinagok, oso longilineoak, horrek esan nahi du gorpuzkera oso luzea dutela, baina oso harinak dira. Hau da, giardura asko jaitsita, baita ere grasa portzentaiak, lehen 11%rekin joaten zian bataz bestekoa gutxi goera uretara arraularia tripulazio osoak, oantxe bertan 10-tik hanbera ia guztiak ibiltzen dira, oso grasa kopuru txikiekin. Leheno bezain indartsuak dira arraulariak, baino indarra garatzeko eredu desberdin batzuk hartzen dira, eta orduan horrek esan nahi du pisua ez dutela, hipertrofeiek ez dauke halakorik, baino bai indarra egiteko alemana bai, galdu gabe. Arraulari batzuk badituzte zeregin bereziak. Adibidez, traineruan, proelak edo aurrekalaria, aurrean bakarrik joaten den arraunlariak lan garrantzitsu badauka. Ziaboga iristerakoan, bere arrauna utzi alde batean, beste arraun txiki bat hartuko du, eta puntan proan sartuko du, patroiari ziaboga ematen laguntzeko. Bestalde, hankekoak edo patroiaren aldamenean doazten bi arraunlari, bat estriborrean eta bestea baborrean. Hauen zeregin nagusi eta printzipala, arraunean egiteaz gain noski, ritmoa markatzea da. Hauek erabakitzen dute edo ipintzen dute 30 palada minutuko ritmoan joan, 36an edo 40an beste arraunlari guztiak hankeko arraunlariari edo patroiaren aldamenean dauden bi arraunlariei jarraitu behar die. Eta traineruaren motor printzipala, nun ipini, arraunlari indartsuenak edo sendoenak teorian, traineruaren erdiko 2 edo 3 tostetan joaten dira. Traineruaren erdi-erdian doazten 4 arraunlariak normalean motorra edo indar printzipala joaten den tokia izaten da. Eta nola ez, arraunlari ez gain, patroia, popan joaten den kirolari hori, bere zeregin garrantzitsuena traineruak idatzea da, baina horri buruz hurrengo atal baten hitz egingo dugu.